batzuk behar du bada ere, hasi gobea labarren hizkuntza eta lurraldea eta hizkuntza jardunaldi honekin. Ongito horri lehenengo eta behin azkaitira, gaur eneko nizenean barkamen askatzen dizuet, alkatea etortzeko zalako eta azken orduan beste kontu bat harteko ezin izan duelako etorri, bitokitan batea duten ez dut ikasi, eta nahi tokatuko zait gaur bi gauza batea egitea eta ikusiko dugu asmatzen dugu. Orduan azkaitiko udalan izenean, ongito hori azkaitira, web proposatu zigunean eta aukera sortu zanean, jardunaldi hau azkaitik burutzeko, esan ilusio zartu genula, saiatu gara baliabide guztiak ipintzen jardunaldi hau ondo atera zedin, eta ez ere eguna ondo juten da, azkaitik aldetik, baliabide aldetik, saiatu gara behartzean guztiak ipintzen eta ondo ateratzen da. Guretzat, ez azkaitik bezala eta arnasun moduan uste baitugula mila gauza ikasteko eta ikasteko bideo horretan ezinbestekoa dela ere, bai beste herriekin, beste erakundeekin partekatzea, eta azkaitiko udalaren partetik eta UEMaren aldetik ere, eskerrak eman bai gandegiari, bai Gipuzkoako Foru Aldundiari, bai Kontseiluari eta bai UEuri jardunaldi hau posible egitea. Uste dut, ibilbide bat egiten ari gerala, ez UEMatik askotan aipatzen dugu, udalerri ez euskaldunen garrantziaz, arnasunen garrantziaz, aritu izan gehan lurralde eta hizkuntza horreko jardunaldietan, prebentzioaren beharraz eta nolabait udalerri euskaldun horiek ez babesteko beharraz. Uste dut hasierako hausnarketa haiek oso sakonak izan zirela, baina uste dut baita ere hasierako hausnarketa haietatik gai izan garela, hausnarketa horiek gero hizkuntza politikan pixkanaka txertatzen duteko, gai izan garela tresnak sortzeko, ez eragin guztikoa ebaluatzeko tresnak kasu, eta horiek gaur egun eta pixkanaka erabiltzen hasia garela, hainbat udaletan plan orokorrak egiten direnean, hizkuntzaren ikuspegia txertatzen hasita gaude, udalegian ere txertatu da, ez lurralde eta hizkuntzatik egindako hasierako hausnarketa haiek, bain dekretuaren garapena dator, bide bat egiten ari garela, bide emankorra izaten ari dela, eta seguru asko ez gaur hartzen ari garen eta horiek datu zen ez urteetara begira, bere eragina ere, pixkanaka ikusten eta ebaluatzen duteko aukera ere izango dugulaz. Eta gaur, hain justu, lurralde eta hizkuntzaren ikuspegitik, beste jauzioa planteatzera gatoz, eta jauzio hori da azkenean arnasun horiek, udalerri euskaldun horiek, garapenerako jauzi hori, prebentzio horretik garapenerako jauzi hori, hain justu udalerri euskaldunetatik hizkuntzaren normalizazioan eragin nahi balduna dugu ezinbestekoa delako udalerri euskaldun horiek bizi-darrez egotea, osasuntsu egotea, eta hain justu ez udalerri euskaldunetatik euskararen erabileran ere, zerapen prozesu horretan eragiteko, eta ez hain justu, ez kontrakoa gertatzen ari zitzaikun esaten genuen, eta pixkat ez izkutzen eta udalerri euskaldunak erdalduntzen ari zitzaizkula, eragin positibo hori lantzeko ezinbestekoa da, garapen sozioekonomiko, soziokultural horretan eragitea. Eta uste dut horretan, ideia ondo dago, baina badugula dago zertan ikasi eta hori benetan nola gauzatzen den ikusteko ere, holako prozesu konpartituak, ezinbestekoak. Eta besterik gara, eskerrik asko. Egunon, hasteko esan dezadan Foru Aldundian aurreko legealdian euskara zuzendeari izan zen Zigor Etxeburuaren saiakera bereziagatik hasi zirela jardunaldi hauek, eta ikusi dela ibilbide bat badutela, horregatik da aurten laugarrena, beraz bakoitzari berea. Aurreko astean, Eusko Ikaskuntzaren mendeurreneko kongresuaren ekitaldean izateko aukera izan duen, eta han entzun genuen Jean-Pierre Claveranen hitzaldi bat. Claveran da Liongo Unibertsitatean irakasle, baina bera Baionako semea da. Eta berak aipatu zuen oso gustora bizi dela Lionen jundaneko 50 urte hauetan, baina Baionara etortzeko gonbidapena jasotzen duenean oso gustora etortzen dela, ezta?
Eta berak beti kezkagai izan duela gizakiok lurraldearekiko dugun atxikimendua. Eta beti ikaslei galdetzen diela lurraldearekin ze harremana duten, ez, bakoitzak bere lurraldearekin. Eta baduela neurologoaren adiskide bat, eta berari galdetu omen ziola behin horri buruz. Eta neurologoak esan omen zion, gizakiok galegula garunean, garun erreptilianoa deitzen dena, edo garun primarioa. Eta hori izan omen zen garunaren lehenengo zatie gizakiak garatu zuena, ezta? Eta instintoekin omen du lotura. Gozea, egarria, eta beraz bizi iraupena. Eta lurraldearekiko atxikimena ere hor omen daukagu. Eta anedota bezala oso poliki iruditu zitzaidan, eta pentsatu nuen agian hizkuntzarekiko lotura ere izango zuela garun horrek. Bueno, hoi ja, bi ez nahi zientifikoa, baina denaren lurraldea eta hizkuntzarekiko lotura horretan argi dagoena da badirela beste eragin batzuk aztertu beharrekoak. Herrietan hartzen diren erabakiak beste esparru askotan badutela eragin hizkuntzaren garapenean, eta hori da aztertu behar duguna gaurko egunez. Asko dira zuzenean edo zer zeharka eragiten dionak hizkuntzari, esan hirigintzan, nekazaritzan, industrian hartzen diren erabakiek eragina badutela ikusi da, eta euskara zerbitzuetatik soilik ezin da hizkuntzaren garapena kudeatu. Horregatik, gaurko jardunaldian, zeharka euskara edo hizkuntzaren politikak izan behar duen zeharkakotasunez jabetu behar dugu, eta ea asko ikasten dugu, seguru gaietz, beraz honek degula. Egun hone guztioi eta mila estegona da bertorri izanagatik. Bida daia da, hoain jardunaldiak dira, 2008an ekin genion bide hori eta gutxinez kontseiluan iritziz ibiltzen zaigu bide oparra egin dugu, ezta? Gure erakundearen barruan, osnaketa hau aspaldetik dator, ere arnasunek zerorako garrantzia hartzen duten hizkuntza normalizazio prozesuan, eta garrantzi horretan oinarrituta eta zehar-lerrotasun printzipioa kontuan duta erabaki genuen proiektu honi ekitea. Beti ere, eta oso garrantzua eta gaur ere izpiri izango dugu ere eta barriro prebentzioaren ikuspegitik. Beste, gure ustez, hausnaketa honek eta jardunaldi hauek eman duten beste elementu interesgarria elkarlana izan da, gupa genekien bidea bakarrik ezin genuen egin, eta uste dut lurralde eta hizkuntza jardunaldi hauetan eredugarria izan dela eldarinen arteko elkarlana, ezta? Atzera begira egiten badugu, iruditzen zaigu, eta josu behar batu ditu egitako batzuk, hainbat ondorio ekarri duela larkaka honek, ezta? Lau jardunaldi egin dugu, jardunaldi honetan eragin industikoen ebaluazioa aurkeztu genuen, gainera izango egindako lanak ondorio praktikoak eta aurkigarriak izan dituela, aipatu dira baina berretzen egin nuke, alegia norabaiteko behar sozial bat ikusi zen, horri guztiari norabaiteko babes akademikoa eman zitzaion jardunaldietan, eta horren ondorioan bestea beste Eusko Legebiltzarrak onartutako udal legean honezkero badago txertatuta, ikuspegia edo orain eztabaidan ari den legearen garapen dekretuan ere jasotzen ari dira gure jardunaldian agertutakoak. Kontseiluarentzat hori eredugarria da, hain ere, iruditzen zaigu hizkuntza politika hitz egiten dugunean, lanketa horiek eredugarriak direlako, alegia instituzioen, eragileen arteko konplizitateak horre eraikitzen direlako. Eta horrexeagatik esan dago, eduki izan dago, eredugarri iruditu zaigu lurra eta hizkuntza jardun honek izan duen garapena. Orain, beste jauzi bat eginen du, laugarren edizio honetan, lehen aipatu dudan prebentzioarekin lotuko da, baina bain garapen jasangarriaren eredu batuta garapenerako jauzia egin nahi dugu aurteko jardunaldietan. Eta saiatuko gara gaur, oinarri batzuk jartzen, saiatuko gara norabidea markatzen, beti ere, eta lehen garbinek ere aipatu du ez, hirigintza planak egiten diren orduan, hasieratik aintzat ardadin hizkuntzaren gaia. Uste dut lau jardunaldi hauetan, bere eta berriro errepikatu den lehen hori izan dela, hizkuntza politika bakarrik ez dela egin hizkuntza politikatik, alegia hizkuntza politikaren zehar kontuan hartu behar dela beste politiketan, baina bereziki, eta Herri Euskaldunek defendatzen zituenean, hirigintza politiketan.
Eta beste gabe, ez dute egun oparoa izatea, eta beste behin, mi esker hona hartu esan gara. Egun denoi. Tira, ez dakit, gaindegiaren aldetik hitzeiko dudanez, ohiko idea bat azpimarratuko du, baina uste dut gaur oso presente izan behar dugula. Lurraldea ez da geldirik dagoen gauza bat. Eta lurraldean daude zonifikazioak eta lurraldearen baitan sortzen diren identitateak ere ez daude geldirik, eta bereziki eragin eremu zabal baten pean daude. Egia da, azken nahi gozu 60 urteetan gure lurraldean aldaketa handiak bizi izan ditugula, eta hasi daitezen industriaren presentzia goiztiarretatik eta azken hamarkadetako etxegintzaren inguruko aldaketetara, baina aldaketa handiak bizitu ditu lurraldean. 2000 hamarkadaz geroztik ezagutzen ari gara, gero eta gehiago aipatzen dugun metropolizazioa, eta metropolizazioaren inguruan ere, lurgune, nasguneak ustez metropolizatik kanpo geratzen zirenak ere ikusten ari gara, gero eta gehiago sartzen ari direla eremu metropolizatuen baitan. Beraz, lurraldea ez dago geldirik, aldaketa garrantzitsua gertatzen ari dira, eta aldaketak badakartzate aukerak eta badakartzate arazoa. Oso kontziente izan behar dugu aldaketa sozioekonomiko garrantzitsuak gertatzen ari dira lurraldearen gainean, esate baterako, egintzara etorreta nork esan behar zigun guri, ez da, 2000 hamarkadako kredituaren baitan edo kreditu hazkundearen baitan eraikiko zirenik, hainbat etxebizitza udalerri euskaldun txikietan, zeinak hartuko zituzten inguruko herrietako familia euskalduna, baina ez behar bada euskara nagusisten araua berekan zutenak, eta horiek ere eragingo zutenik arnazgune horien oreka linguistikoa, ez da? Gertatu da, eta hori bezala gauza gehiago gertatzen ari dira. Beraz, hori esan da, kontuan izan behar dugula da, besteak beste, horrek eragin handiak dituela, eta joan den urtean, gero arratsalean izango dugu gurekin nire garrezta, baina handiak badu lurralde horekako sail bat, oso kontzeptu interesgarria eta leku askotan agertzen ez dena, eta enkargu bat jaso genuen azaltzeko, zer gertatzen ari zen biztanleriarekin eta bereziki emakumeekin Gipuzkoako udalerri txikietan, gehienak arnasgunean, ezta? Eta hori bat faktore aztertzen jardu ginen, sozioekonomikoa batez ere, eta jabetu ginen, bazegoela migrazio mugimendu garrantzitsu bat, zeinak azken batean hiztun natural horiek, herri horietan aztian, bertako hizkuntza arauak ezagutzen zituztenak, eta bertako zerak, joaten ari ziren, eremu urbanoagoetara, eta nolabait ere, biztanle berriak hartzean, esan duan bezala, etzirela arau horietara ohitutakoak. Beraz, hor, ez da hor badago elementu garrantzitsu bat azpimarratzeko. Berak, joan astean eta hitzaldi horren gora ekarriz, hainbat aipamen egin zituen, eta bat horietako bat, nire harridurarako eta bera lihondik etorri da, Universidade berak nolea, esan zen metropolien kontra zegoela, ezta? Berak, hiri txiki, ertain, herri txikien aldeko azela, eta adierazpen hori horrela egin zuen prospektore moduan eta etorkizuneko Europari begira, eta beraz, esan dezagun, bere ametsak gaur hemen gaudenokin ere behiko bat egin dezakela seguru asko, eta bigarren bat ere egin zuen galdetu ziotena, eta zure ustez zein da gure egitekoa, euskal herrikarra egitekoa, eta berak esan zuen, etorkizuna mundu hori, etorkizun iraunkor bat eskaintzea zela, ezta? Etorkizunaren alde konspiratzea, ezta? Horra uste dut, pixka bat, nahi gaina daukagun gaiak baduela hortik, ezta? Jabetuta lurraldea eta lurraldearen gaineko interbentzioak ikuspegi integrala eta holistiko eskatzen dutela, ez jabetu behar dugu bigarren ardura bat ere badugula, eta da, etorkizun hori imaginatzea, ezta? Eta beraz, sortze horretatik etorreko dira gero, ekintzak, batzenak, bestearenak, han eta hemen, baina sinergia hori bilatu beharrean daude, inoiz baino premia handia duzu. Eta hori esan da, Egunon, nik azkarrazkabea izan dako guztia zerretikatzea. Euren izenean, eskerrik asko den egotearen, egarren jardunaldia da, elkarbanak emaitza, eta egitara hau guztiok duzue, egun trinkoa dugu, horretik, bertan dituzue zaio itzali nahi inguru eta barrak, eta nire aldetik bakarrik azpimarratzea, eguna pertsona edo, ibiliko garala gaur hemendik, itzali interesgarriak entzuteko aukera izango duzue, ideia partekatzeko, esperientziak trukatu,
euren izaera, bilgun izaera horrek ere sustatzen duelako horrelako gai bat, maila akademiko aztertzea eta eztabaida foroak eta sustatzea gai horren inguruko iritzi ezberdinak elkar trukatzea. Aipagarriena, teorizaziotik haratago, Pascal zerakoan aurretik, bi esperientzia praktiko entzuteko aukera izango dugula, San Agustin Kulturgunea proiektua eta Eskorak Elikagune proiektuak, azkitziko proiektuak, esperientzia praktiko batzuk entzuko ditugu, hori uste dute polita izango dela, Baskaria ere Elikagunen izango dugula, plaza gurutzatu eta beste kaldean, eta eguna amaitzeko antolaketaren atzetik egon den batzorde akademikoaren izenean, bere ordezkariak egunak izandako, egunak jasotakotik ondorioak aurkeztiko dituela. Hiru atzo esateko eskatu didate, parketetan jaso dituzuela irudi eskubideak, sinatzea garrantzitsua dela, irudiak eta argazkiak eta atarako direlako egunean zehar, valorazio horriak ere dituzuela, eta betetzea eskertzen dugu, berantolak eta bertatik jasotzen dituguna guretzat garrantzitsua direlako aurrerapirako gauzak antolatzeko orduan, eta gaur hainbatetan izan da bezala, laugarren jardunaldiak dira, elkarra ematen emaitza dira eta elkarran horren baitan ere kokatzen dugu jardunaldi horietatik eraterako dugun argitalpena. Guretzat garrantzitsua da, eguna botatako hori jasotzea, argitaratzea eta argitalpen hori aterako dugula. Eta besterik ez, egun polita izan, asko ikasi, entzun eta esperientziak tokatu.